Kaixo guztioi, San Ferminetan gaude hemen O plazan Xaloa telebistan eta gaurkoan ere uztailak 11 dugu San Ferminetako 6. eguna bereziki umeen eguna. Eta horretarako, Ainhoa Etxeberria eta nire eskutik, gaur goizean Takonera parkean ibili izan gara, umeen artean jolasak eta hainbat ekintza ikusten, ez da Ainhoa? Horrela da izaskun, bai, eta gaur adibidez, hor Takoneran ere Nafarroa oinezeko txokoa daukagu, baina utzi diezaiogun koordinatzaileari Jone Aretari azaltzea, zer modu San Ferminak? Primeran, lan handia egiten ari gara, egia esateko guraldiak lagun izan dugu, egun hauetan eta eskertzekoa da. Jendea gurera etorri izan da itzalbila. Bai. Eta, jendeak kokatzeko pixko bat aurten Nafarro oineza nun dugu? Aurten Iñugaritza ikastola da Nafarro oineza antolatzeko ardura duen ikastola, Altsasun, kokatuta dagoen ikastola, eta kasualitatez ere lehenengo Nafarro oineza Altsasun izan genuen, 81ean, ez? Eta 18an berriro bueltan etorri zaigu. Eta, beharrezkoa zertan inbertituko da lortuko duzuen dirua? Lehenengo oinez hartan, orain dela 28 urte egin zen oinez hartan irabazitako xoxa gutxi horiekin eraikuntza eraiki zen, basoan, inguru zoragarrian, baina dagoeneko horrek konponketa lan batzuk eskatzen ditu, zenbait azpiegitura arazoei aurre egin behar zaie, eta hortan inbertituko dugu, eta baita ere eraldaketa pedagogikoak eskatzen dituen espazio eta materialen aldaketan. Diruak ere lortzeko, urtean zehar, hainbat ekintza ezakite egiten dituzuen edo ez, baina bai arropen salmenta. Nola antolatzen zarete? Antolaketa egia esateko Nafarro oinezak badu antolaketa modu bat, oinez metodoa edagu dioguna ez, deitzen duguna. 13 batzorde desberdin gaude lanean dagoeneko orain dela urte eta piko, hasi ginela lanean, eta material batzordea da horietako bat. Bere batzorde hori arduratzen da materialak aukeratzen, serigrafiak nola egin behar diren, salmenta puntuak antolatzen, hemen San Anton kalean izaten dugu denda bat, beste denda bat dugu Altsasun urte osoan zehar, eta beraiek dira lan guzti honi aurre egiten diotenak. Ez dugu aipatu, baina zein da aurtengo leloa? Bizi. Hitz xume bezain indartsua. Bai, hori ere antolaketaren parte garrantzitsua da, azkenean leloa aukeratzea. Bai, hortan ginen orain dela urte bat. Pixka bat leloa eta ikurra aukeratzen, eta azkenean horixe erabaki genuen, iruditzen zitzaigulako hori dela guztiaren oinarria, gauzak bizi egin behar direla, sentitu eta barneratzeko eta bizitzeko aukera eta eskubidea dugula guztiok, ez? Bizi, ikusten dugune, ikusi izan dugu bideoklipa sortu duzuela, kanta baita ere, eta leloa horrelako, zerbait, zer esan nahi du horrek? Aurten, inklusibitatea hartu dugu ardatz. Zeharka, lantzen ari gara, inklusibitatea, hau da, mundu guztiaren gana irisgarria izatea nahi dugu, egiten dugun guztia, eta orduan, sartu dugu zeinu hizkuntza, brailea, tokietara iristeko aldapak edo espaloiak saihesteko moduak, ere pixka bat aztertzen espazioak eta mugikortasuna pixka bat guzti hori laguntzearen aldeko apostua ere egin dugu, eta bizi, zeinu hizkuntzat halaxe da, bizi. Bi aldiz horrela egitea, ez? Eta sartu nahi izan dugu, bestiarekin batera sortu dugun dantzan, gure koreografian ere keinu txiki hori egin dugu, ez? Inklusibitateari begira. Eta guzti hau azkenean prestatzea lan mordoa da, eta ze bolondrez asko aldaude? Asko, egia esateko, Nafarro oineza ez da bakarrik antolatzen duen ikastolaren lana, baizik eta Nafarroko 15 ikastolen lana da. San Ferminetan adibidez Altsasuk hartzen du antolaketaren ardura eta txanda kopuru altu bat betetzearen ardura, baina gainontzeko 14 ikastoletako bolondresek ere lan egiten dute. Baita ere Nafarro oinez egunean, eta hori oso barneratua dugu, ez? Gure lan egiteko modua da, eta egia esateko pozik izaten ari garen erantzunarekin. Beraz, lana handia, bai San Ferminetan dena antolatzea, baina eta beste hainbat ekintzak badituzu ere, baina Nafarro oinezeko egun horri dagokionez,
zelako antolakuntza du eta zelako garrantzi ematen zaio horri azken finean, ze egun oso potentea da eta gauza asko antolatu behar dira, nola egiten dituzu, nola biltzen zarete? Bai, hori antolatzeko ere batzorden bitartez egiten dugu, gero batzorde bakoitzeko arduradunekin batera osatzen da batzorde iraunkorra edo dioguna, koordinazioak eta egiteko eta erabakiak hartzeko orduan hortxe hartzen dira, ez horixe da erabakiak hartzeko lan taldea. Eta 150 pertsona baino gehiago gaude batzorde horietan lanean, orain dela urte luze bat, eta oinez egunari begira, martxan jarri berri izaten dugu, ibilbidea erabaki, zer nolako ibilbidea nahi dugun, nondik pasa behar den, baimenak lortu, udaletxean aurkeztu, segurtasun plana, trafiko plana, esan duzun bezala, jende asko mugitzen da, ordu gutxi izan arren, egun bakar bat izan arren, antolaketa izugarria eskatzen du. Eta zenbat eta antolatuago eta kontrolatuago egon, gauza guztiak hobeto doaz. Eta konkretuki zuri dagokionez koordinatzaile bezala, ze egokitu, ze nolako lana da? Niri denetari tokatzen zait, egia esateko, laguntzea, niri koordinatzea 13 batzorde horiek, eta horretaz gain batzordeetan dituzten beharrei nolabait erantzutea, beraiei laguntzea duten lana aurrera ateratzen. Eta badugu beste koordinatzaile bat iraunkorra dana, urtero aritzen dana Nafarroinezetan, eta berak laguntza handia ematen digu, zeren eskarmentua badu berak ere. Eta Sanferminetan ere txupinazoa izan duzuean, oinezeko txosna. Nola bizi zenuten eta nork bota zuen? Eskurdia eta Zabaleta egon ziren txupinazoa botatzen, eta aurkezpen txiki bat egin genuen, nola antzerki moduan, gure artean modu informalean, eta beraiek izan ziren pixka bat ardura hartu zutenak. Baina txupinazo ofiziala bota ondoren egin genuen. Lehenengo Euskal Herria Irratiko emisioa jarri genuen, Holtzako ekipoaren bitartez, eta ondoren gurea modu xumeagoan bota genuen. Eta horrekin hasi zenuten zuen egitaragua? Hori da. Zer nolako programa izan duzu edo izango duzu ere? Gauza asko izan ditugu dagoeneko, egun txo batzuk pasa direlako. Saietu gara egitarau anitza egiten. Bai adin desberdinetako jendearen gana iristeko eta gusto desberdinetako jendearen gana iristeko. Izan dugu teknogaua, izan dugu dantzan aritzeko erromerian aritzeko taldeak, Trikitins, atzo bertan tximeleta taldea izan genuen baitare, arrakastatxua izaten dela baitare hori, trikidantz daukagu ostiralean, gaur rock and rolla ere bertsioak La Banda del Jefe Bigun, edo sakanatik etorritako baitare beste 11 talde ez, guri tokatzen zaigu antolatzea, egokitu zaigu Altsasuri, eta saietu gara baitare bertan duguna, gure baiaran duguna pixka bat plazaratzeko aukera hau, aprobetxatzen. Eta orduan, Nafarroinezaren hitzordua urriaren 21-ean. Urriaren 21-ean, bai. Altsasun espero dugu, eguraldia lagun izatea hortan ere, eta bertan euskaltzale asko topatzea. Bertara gertuko gara. Bitartean, ongi pasa festak, eta eskerrik asko tartea izateagatik guretzako. Zue, eskaintzagatik, aukera hau emateagatik. Mila esker. Gero arte. Gaurko bigarren elkarrizketan umeen egun honetan Maitena Muruzabal dugu gurekin, kultura teknikaria Iruñeko udaletxean. Ongi etorri. Eskerrik asko. Ongi etorri, Maitena. Mila esker. Lehenik eta behin, zein da urtean zehar baitare zure eginkizuna teknikari bezala? Hezkuntza eta kultur zuzendaritzan nago ni, eta beraz, kultur arloan, kultur programazio, urtean zehar Iruñan dagoen kultur programazio osoa pixka bat diseinatzen edo aritzen gara hor arloan, eta baita hezkuntza eskolekin elkarlanean ere bai. Eta urteko garairik fuerteena hau izango da, Sanferminak. Badaude beste batzuk ere, Sanferminak garrantzitsuak dira, baina baita ere adibidez, Sanferminak bukatuta abuztuan ere izugarrizko programazioa dago ere, arrezien jaialdiarekin, beraz, bai, Sanferminak oso potentea bada programazioa, baina badaude ere beste gauzak irian, ez? Eta egitaraua, Sanferminetako egitaraua
asteko edo noiz izaten dira, zenbat hilabeteko aurrerapenarekin hasten zarete jaten antolatzen? Orain dela ja 2 urte, hasi gara badugu Sanferminetako programazio mahai bat, non elkarte asko aritzen diren, gurekin batera, Sanferminetako programazioa baloratzen eta proposamenak egiten denon artean. Hori ja, urri azaroan hasten gara, lehenengo Sanferminetako, pasadiren Sanferminetako balorazioa egiten, gero beste bilera batetan proposamenak egiten dira, eta 3. batetan pixka bat izten da, eta hori ja urtarrilarako ja usten dugu itxita, pixka bat diseinua, ez? Eta hortik ja lanean hasten gara gogor dena zehazteko. Eta zen nolako ekintzak aurkitu ditzazkegu programan? Batez ere, musika beti izan dugu, guretzako oso garrantzitsua da, bai foruen enparantzan ditugun kontzertuak aurten, gure helburua izan da kontzertu horiek gazteei zuzendutako kontzertuak izatea, uste genuen igual pixka bat adina joaten ari zitzaigula eta foruen enparantza hori gazteen eremua izatea nahi dugu eta beraz hor izan dira pegatina, izan da berritxarrak, izan da iseo eta bai enparantza bete da eta bai hori adina pixka bat jaitsi da gazteekin eta hori guretzako helburua zen beraz pozik. Eta baita, konpainian plazan, ja ohikoa zen jazz programazioa, baino ja pasaden urtetik ere world music edo munduko musikak sartu ditugu. Eta hori ere, horrekin ere pozik gaude, ze badago Iruñan asko gustatzen zaion publiko batez, eta uste dugu ere pixkata ahaztu da zegoela, beraz horrekin pozik. Gero, kaleko folklore guztia, noski, eta horten bai esfortzu handia egin dela, bai mahai horretan jaso genuen ere proposamen hori txiki eta gazteentzako programazioa indartu behar zela, ez zegoela nahikorik. Azkenean guretzako txikiak eta gaztea dira oso garrantzitsuak, bizi behar dituzte, maite behar dituzte beraien festak, txikietatik. Eta horretan, lehengo urtean birjolastu hemen ondoan dugu birjolastu parkea eta koneran, eta horten berria den kirolari eremua sortu da. Kirolari eremu hori aipatu duzu, horten berria dela, nola sortu zen ideia eta nola antolatu duzu? Kirolari, mahai horretan berriro ere aurten ikusi zen, oraindik ere beste zerbait txiki gaztentxoetxako, batez ere pixka bat hain txikiak ez direnak, oraindik gazteak ez diren tarte horrentzako, eta hor sortu zen mailan ideia kirola nolabait festan sartzeko. Beraz, idei hori hartuta, Nafarroako Kirol Federazioekin kontaktuan jarri genien, proposamena bota genien, ea gustukoa zuten eremu hori elkarlanean ere beraiekin sortzea, eta 11 federazio parte hartu dute aurten kirolgune hori betetzen, eta benetan arrakasta izaten ari duela, eta polita da medialuna berriro bizitzarekin ikustea. Gainera, kirol ezberdinak urezko kirola piragua irakurri dut badagoela, hemen txuleta ekarri dut, bestela ahaztuko zait baten bat, baina piraguismo, xake, saskibaloia, futbola, tiro con arco, taekwondo, hipika, golf, esgrima, herri kirolak eta badminton izaten ari dira eremu horretan, eta polita da umeak normalean kirol batzuk ez dituztela hain eskuragarri eta probatzeko aukera dute eremu horretan. Hori galdetu behar denizun azkenean, modu bat dela, ume guztiak beste kirol batzuk probatzeko. Bai, badakigu, futbola, saskibaloia agian majoritarioagoak dira eta baita ere eremu horretan daude, baina golf edo esgrima badira oso erakargarriak ere bai, eta normalean ikusten ez dituztenak hain erraz gazteek, orduan polita da ere eta gustatzen ari zai asko kiroloiek ere probatzea. Orduan partaidetza handia izaten ari du. Bai, benetan pozik gaude, birjolastu lehen urtean ere oso arrakastatsua izan zen, baina lehen urtea zen, baina horten benetan lehengo gunean deitzen zidaten eta baditugula hemen egun zileta lortu behar dugu beste aparkaleku bat, ze gainera birjolastun
hori 0-3 bitarteko adina kontutan hartzen da, horiek bai zirela benetan ahaztutako publikoa gure festetan, eta bai benetan arrakastatsua izaten ari da gunea. Birjolastu aipatu duzula gaur, bereziki Ainhoa eta biok uste izan dugu, bagian leku aurren eguna izan da, aproposa zela ara joatea, eta ikusi izan dugu bai umek, baina baita helduek ere oso ongi pasatu izan dutela. Bai, oso proposamen, jolasteko oso proposamen kreatiboak dira eta oso denok parte hartzeko proposamenak dira, eta ez dute bukaerarik, ez dira jolasak beti badutela zerbait gehiago sortzeko aukera ematen dizute. Eta bai, badaude aiton amonak, gurasoak ere beraien aurrekin jolasten ere bai, ez? Eta oso modu simplean, saloan, umilan, ez? Osea, azkenean baliabide ekologikoak dira eta... Bai, edozein lekutan nik uste hor umeek ikusten dutela edozer gauza, ez? Berrerabili daiteke eta jolas bat bihurtu daitekela. Eta esaten dizuena, ez dauka limiterik, ze hor irudimena da kontatzen duena, umeak sartzen dira jolasan eta ez dauka bukaera, orduan, bai, boteak edo lavadora bat edo horrelako gauza kortezak, oso gauza esaten duzun bezala, oso gauza xumeak, baino sekulako jolasak bihurtzen dira, ez? Balorazio bat eskatuko bagenizu, aurreko urteei dagokionez, zer nahiko zenukete aurtengo urteari begira aldatzea, hobetzea? Nik uste aurten nahiko pozik gaudela pixkat lortu den orekarekin, nola uste dugun adin guztia daudela, arreta hartu zaiela adin guztiei, eta nik uste nahiko pozik gaudela aurtengo programazio diseinuarekin. Nik ikusita nola txikien eremu hauek izan duten arrakasta, pixka ja pentsatzen nola agian, zabaldu daitezke oraindik pixkatxo bat gehiago, ez? Bai, ze egun hauetan ere lanean zaudete. Bai, egunero. Osa, pendiente, bai, pendiente eta, balorazioak egiteko gauzak ikusi behar dira, ez? Eta orduan, saiatzen gara dena ezin dugu ikusi, baina aldugun gehien ikusten. Ongi pasa festak. Zuek ere, bai. Eskerrik asko nuntza hurbiltzagatik. Zuei, mila esker benetan, bai. Eta disfrutatu jaietaz. Bai, zuek ere. Eskerrik asko. Oraingoan ere gaurko 3. elkarrizketa, hoberena dantza taldeko kide batekin izango da. Josune Egea dugu gurekin, zer moduz? Kaixo, oso ongi eta zuek? Ongi, eskerrik asko. Ongi baita ere. Lehenik eta behin, zer moduz Sanferminak? Batzutan nekatuta, baina gogo askorekin jarraitu behar du. Orduan oso pozik da, primeran eguraldi bikaina, batzutan eguzki gehiagi, baina Baina nekatuta ez bakarrik parrandagatik, baizik eta dantzaria zarelako. Bai, azkenean, Sanferminak parrandaz aparte niretako baita badira dantza, orduan egun askotan eta momentu askotan dantzan, nabil. Jendeak okatzeko ere hoberena dantza taldea, noiztik dago, zu bereziki noiz sartu zinen taldean eta zer da egiten duzuena? Hoberena dantza taldea 1951 urtean hasi zen, eta ni guztiok bezala 7 urtetatik aurrera sartzen gara, eta 7 urtetatik gelditu gabe egon naiz dantzan. Eta zein da hoberena taldearen berezitasuna? Zertan ezberdintzen da? Egia esan, Iruñan badira talde asko eta bakoitzak dauka bere filosofia eta bere dantza egiteko modua. Orduan, berezitasun bat, ez dakit zein esan egia esan, zen... Bai, barnetik zailagoa, bai. Hori da. Urtean zehar ere, nola antolatzen zarete? Azkenean, taldea ez da bakarrik nagusien taldea, baizik eta baita ere txikiak, handiak, gurasoak. Orduan, guztion artean asko planifikatu behar da eta hitz egin, zen emanaldi esentitu batez ere udaberria bada potentea, txikiek emanaldi asko dituzte eta baitere urtea, depende urtea nola doan, baina batzutan baditugu emanaldi bereziak eta orduan horietarako denbora asko behar dugu eta denboraz.
dena ikusi. Orduan, entxegu kopurua ere aldatu egiten da urtea, segun eta zenbat ekitaldi dituzuen eta... Bai, normalean nagusien taldea baitu bi entsaio astean, eta beste bat aparte nahi duena joateko dantza berezi baterako. Eta iez txikiek, txiki-txikienek behin astean, eta pixkat nagusiagoak direnak bitan. Baina bai, adibidez, San Ferminetarako egon tira asteak egin ditugunak 4 entsaio edo denbora kopurua gehitu bai. Azkenean pixkat aktibitatearen arabera banatzen dugu denbora. Eta zuek dantza talde bezala, zein da zuen egitaragua San Ferminetan? San Ferminetan, beti bezala, hasten gara 6ean, urrenen parantzan. Guretzako egun berezia, gainera aurten taldeko gazteak igo dira eta lehenengo dantzatzen zuten, orduan niretako zen beti izan dira nire txikiak oso berezia izan da. Gero gaur goizean nahi beste egon gara txikiekin, zen gaur da txikien eguna, orduan baita ere haiek baukate bere eguna. Eta aurten tokatzen zaigu Sarasaten emanaldia. Baina normalean bakarrik esaten da uztailaren 6 eta txikien eguna. Eta eskaintzen dituzuen dantzak ezberdinak dira, San Ferminetan? Ez, guk, adibidez, arratsaldeko emanaldia bada urtean zehar egiten dugun emanaldien antzekoak. Depende urtea, egiten dituzu dantza batzuk gehiago edo gutxiago, baina ez daukagu dantza berezirik San Ferminetarako. Aipatu duzu, nire txikiak ez dakit, agian klaseak ematen dituzu? Bai, azkeneko 2 urteetan ezin izan dut lanagatik, baina 16 urte nituenean, sartu ziren txiki hauek taldera eta begiralea behar zuten, eta orduan nik hartu nituen beste neska batekin, eta hori azkenean begiraiekin zoaz bideo osoan zehar, eta orduan uztailaren 6an zure ondoan dantzatzea niretako oso berezia izan zen. Egun garrantzitsua agian beraientzat aipatu duzulako gaur lehenengo eguna izan dela San Ferminetan izan direnak dantzatzen? Bai, eta baita ere arratsaldeko emanaldia haientzat berezia zeren bakigu oso importantea dela, denbora asko daramagu prestatzen, eta orduan haientzako desde logo izan da San Fermin potentea dantzaren alorrean. Eta San Ferminak gerturatzen direnean, nola bizitzen duzu edo hobe esan da, dantzatzen hasi baino lehen, oraindik urduri jartzen alzarete edo... Ni normalean ez, baina egia da uztailaren 6an, atera baino lehen, guztiok gaudela urduri. Baina esategu ume txikiak bezala egotea berdin, eta batzut, aurreko gunean errepasatzen zu 25 aldiz jantzia ea dena daukazunea. Bai, niretako emanaldi hori bada oso berezia, eta lehenengo aldia izango balitz bezala bizitzen dut urtero. Beraz, nola bizitzen dira San Fermin batzuk dantza talde baten barruan? Lehen da bizi oso urduri hori. Ja behin dantza egin duzula, eta adibidez, uztailaren 6a pasatzen dugu egun osoa elkarrekin, orduan oso berezia. Eta gero, baita ere egitaragoa behiratzen duzu dantza dagoen toki bakoitzera bazoaz dantza egitera. Eta bazkariak eta fariak eta horrelakoak antolatzen dituzue? Hori, 6an bazkaltzen dugu, gero taldeak egun batetan joaten gara guztiok pilotara eta faltzen dugu elkarrekin. Baina ez zer gutxi gehiago zen azkenean baita bakoitza bere kuadria dauka, bere gitarago baita zen musikariak adibidez baituzte 25.000 gauza egiteko orduan. Bakoitza bere aldetik. Zure ustez, zenolako garrantzia du dantzak, kasu honetan San Ferminetan? Nik uste gure identitatearen partea dela. Orduan, niretzako oso importantea da kaleetan dantza izatea, eta bai hemengoentzako, bai kanpoko jendearentzako dantza ikustea nolakoa den, hemen eguneroko gauza bat dela, ez dela bakarrik eszenatoki baten gainean jartzen dugula. Haiez, peina guztien himnetan badago jota bat edo holako gauzak, eta baldin bazauz peinaekin jota entzuten den moduan guztiok dantzara, ez? Niretako dantzak San Ferminetan baude toki guztietan. Toki guztietan hori kalekirak egiten dituzuelako, foruen parantzan, eszenatokietan, ze nondik ibiltzen zarete? San Ferminen barnean badaude nik uste dantza egiteko modu ezberdinak, ez? Batzuk dira emanaldi bat, formala, non bakarrik dantzariek parte hartzen dute,
baina beste batzutan ateatzen dira fanfarreak, eta dituzte kalejirak, eta hori da popular total, guztiok dantzatzeko, jakin edo ez jakin guztiok animatzen gara, eta gero egun guztietan daukagu 9etan Gazteluon parantzan txistuak, orduan baita ere, hor bada nahi duenak dantza egiteko tokia. Bueno, badakizu, Bai. egunero 9etan badugu aukera. Hori da, Gure bai. ikusleek ere badakite, egunero 9etan Bai, animatzen baldin badira. dantzak izango direla. Bai, Ongi pasa Sanferminak, Mila esker. eskerrik asko tarteagatik. bai. Gero arte Josune eta ea aguantatu gelditzen diren egun hauek. Bai, bueno, ea, gaur arratsaldekoa pasataia, lasai geratuko naiz. Ongi. Beno, beste bat arte. Ongi izan. Agur. Oraingoan, La Jarana Peña ezagutzeko aukera izango dugu Argine Lafuenteren eskutik, Lajuntako diruzaina. Ongi etorri. Kaixo, ongi Eta etorri. Arginaz. Eskerrik asko. Zer modu Sanferminak? Ongi, dijoaz aurrera, lana eta jaia batera. Bueno, La Jaranako kidea, baina zein da zure eginkizuna? Hori esan bezala ni diruzaina naiz. Orduan, pues, Sanferminak izaten dira momentu gogorra, lan asko dagoen momentua, ez? Prestatu behar dira bai kanbioak eta, bueno, olakoak, eta, bueno, gero Peñako aktibitate eta jardueretan pues, parte hartzea ere. Eta zenbat denbora daramazu juntan? Hau da nire bigarren Sanfermina. Beraz, La Jarana Peñaz ari gara, zein da zuen berezitasuna? Pues, bat, urdinez jantzita joaten gara, eta, bueno, pues, hoberena dela esango dut. Eta zer moduz bigarren urte hau juntan edo? Bai, ongi, ja bigarren urtea, ez urduritasuna sentitzen da, bai kalean eta bai juntan egon da, baina, bueno, beste lasaitasun batekin hartzen da, nola baita esateko. Eta nola antolatzen zarete Peñan esan edo, urtean zehar ekintzak ezakite ingo dituzun edo ez, baina Sanfermina prestatzea lana handia izango du, ez Argine? Bai, bueno, guk urtean zehar ere aktibitate asko antolatzen ditugu, bai Eguberrietan, Inauterietan, badugu txistulari taldea, mendi taldea, futbol taldea, modistiak deitutako talde bat ere, eta gero txikiei ere ematen diegu saiatzen gara garrantzia ematen eta haientzako ere aktibitateak eta antolatzen bai zinema eta bueno, hainbat gauza. Orduan, hori saiatzen gara, urtean zehar aktibitate eta jarduerak antolatzen eta gero bai Sanferminetarako bai eman behar da hor pixka bat gehiago. Eta hori, Sanferminei dagokienez, zen olako ekintzak prestatzen dituzue? Atzo adibidez, esate baterako, izan genuen paella antolatu genuen, hor Santana plazan, Valentziako lagun batzuk etortzen dira, eta prestatzen dute paella mordo batzuk lagun artean banatzeko, gero argazkia ateratzen dugu, denan elkarrekin, eta oso berezia izaten da. Gure sozioaren bazkidearen eguna izaten da Sanfermineko aurreko igandea, eta hori ere oso garrantzitsua izaten da guretzako. Antolatzen dugu La Carrera del Encierro lasterketa, eta oso egun polita da. Entregatzen dugu El Bombo de Oro ditutako premioa, aurten Abartzuzakoei entregatu diegu, guretzako oso garrantzitsua delako, bai alde batetik emakumea delako, lan handia egiten duelako gure hiriarentzat, eta korrikalari askok berarengan jartzen dutelako bere konfiantza, ez? Bai, lasterketan dijoazenean, haien mobilak, haien diru zorroak, uste dituzte hor mastelarekin, eta korrikatuta gero dituzten dira mastelaren bila. Unkigarria, bai. Bai, guretzako berezia zen, eta aurten berari eskaini diguk premioa edo. Zure ustez, zein da momenturik kutxunena edo Peñaren barruan? Agian bazkidearen eguna, oso polita. Zenbat denbora daramazu taldean Peñan? Jaio nintzenetik aita bazkidea zen eta sozio txiki izatean pasa nintzen eta 18 urte bete nituenean nagusia eta bazkidea. Bai. Zenbat bazkide zarete Peñan? Ia 300 bazkide gara
eta, bueno, zenbaki polita. Bai. Eta hori, bueno, biztan da berezitasuna eta lehen ere aipatu egin duzu hori urdinez joatearena hori, zergatik? Bueno, hasteko Iruñako eskudoan urdina dago barruan, eta hortik hartuta dago, bai, kolorea, bai. Eta esan daiteke familia bat sortu izan duzuela zuen artean? Bai, azkenean lan ordua asko eta, bueno, juerga eta bizitasun asko egite ditugu elkarrekin, eta, bai, gure artean sentimendu asko sortzen dira, bai. Eta beste peinekin ze nolako harremana daukazue? Ona, peinen artean nahiko ongi eramaten gara, egia da, beste batzuekin, baino erlazio gehiago dugula, ez dut esan nahi hobeagoa, baizik eta gehiago, adibidez, Txandreako peinarekin, egin ditugu bazkariak eta Elkarrekin egin dituzuela. Bai, urtero egite ditugu. Adibidez aurten, 14ean, San Ferminetako azken egunean, elkarrekin bazkalduko dugu haien peinan, elkarrekin egongo gara egun guztian zehar, eta faltzeko gure peinara etorriko dira. Oso polita. Bai. Orduan, hori, badaukazu etelako jarduerak nahi duenarentzat behintzat, egunean zehar, gauean zehar, afariak, bazkariak. Hori da. Bai. Disfrutatu San Ferminetan. Mila esker. Berdine. Ikote. Disfrutatu eta eskerrik asko. Berdin. Bai, Disfrutatu zuek ere. Gero arte. Eskerrik asko, agur. Eta gaurko elkarrizketekin amaitzeko, Julia Itoizekin izango gara, la txula potra bereziki, zer moduz? Pues oso ongi nekatuta, baina oso ondo. Asko gustatzen zaizkit nire hiriko jaiak. Zer moduz zijoa San Ferminak? Pues oso ondo. Beti gertatzen zai berdina, lehen momentuan pixka bat beldurrarekin hartzen dut. Baina gero ja azten dira, sartzen zara hori olatu erraldoi horretan, eta orain oso ondo. Ja, pixka bat nekatuta, baina ja badakit bihar hasiko naiz penarekin pentsatzen bukatzear daudela. Betiko martxa, eta aurrekin bizitzen beste moduan, eta oso ongi, gainera oraindik ez naiz atera gau ez edo hori, eta oso freska nago. Galdu nuena hotza, baina hotzarengatik ez martxarengatik, orduan oso freska sentitzen naiz, eta oso ondo da. Bai, izotzak azkenean eta ezetasuna eta... Da historia kontatzeko. Egon nintzen kotxe batean eta jendea erretzen eta bentanilla gora bera eta ni sentitzen hotza eta azkenean, nola erabiltzen dudan asko hotza, da nire punto indartsua eta ere aula eta haustu nintzen. Edo igual da, ezkerreko udalako indarrak ahotsari gabe utzi gaituela. Konta iguzu hortaz, pixka bat nola bizi izan dituzu politikoki ere San Ferminak? Pues mira, ni beste gunean, nola, egon naiz gauzak faenak egiten eta hori asko pentsatzen eta niretzako izan dena, aurre egunetan izan dena, niretzako du Gaztulen barantzan edo euskal jaien gertatu zen, baino importanteago. Ni sumatzen dut hola. Eta ere pentsatzen dut, alde batean egin dutela, justo San Ferminak baino lehen, egin zuten moduan, pizka bat gu hasteko, ez? Eta nik ez naiz astuko. Kortina de humo esaten dira? Bai. Eta ni hori niretzat izan da oso tristea, baina pentsatzen dut ere behar genuela olako gauza bat hola gertatu. Eta, nola hori, nola ez naizen ateratzen eta hori, indar guztiekin, llegatu nahi dut 15era, hasteko ez dakit nire lekutik, ni ez naiz politika, eta ez dut izan nahi. Baina lekutik pixka bat, ez dakit, pentsatzen, hori zer egin aldugun, ez? Pentsatzen dut orain dela, 3 urte partiduak horregon eta gero, orain da, irritarren momentua. Egon gara pixka bat, galdutak, lotan, aserretuak, baina hori borrokatzeko modu berena da, edo alaia, ez? Alaia egon eta indartsua, ez? Eta bezatzen dut ailegatu dela gure momentua. Ni oso zoriontsua sentitzen naiz, eta desastre bat ikusi, baina ikusten dut, arazo guztietan dago aukera bat, eta aukera oso argia ikusten dut, eta da jendea bere papera hartu, eta esan, zer gertatzen ari den hemen partidokin, eta hor nago. Bai, izan ere, zure musikan beti hori, zure iritzia eman duzu eta esan duzu ez naiz politika, baina, Baina egiten dut igual, pizka. Bai. Bai, egia da, ni beti esaten dut,
ni naiz anarkista eta ez naiz kabitzen estruktura batean, eta raparen bidez nire politikaren pentsamenduan botatzen dudala mundura, eta bai badakit egiten dudala, osea, zer da politika? Ez dakit, iria mugitzea, pues bai mugitzen dut ez nire hitzarekin eta hor jarraitu nahi dut, jendea jaten dut nire Facebooketik haber nahi dudan presentatu eta ni ez dut nahi izan ordezkaria, eta hori, nire dut hori da administratzeko eta ni ez naiz ona arduratzeko, ni nago pues hori jendea animatzeko eta igual ideiak zabaltzeko, mugitzeko kontzientziak eta hori, eta nahiago dut horre egotea. Aurten San Ferminetan baduzu emanaldiren bat edo? Pues izan dut Pasaia Antxon, eta pues izan da arraroa, ni hasi naiz aurten bostean San Ferminak, eta bueno, pues oso ongi pasatu genuen, eta hor galdu nuen ja ahotsa lehenengo aldian, eta orduan pues bakarrik izan dut hori da eskerrak galdu nolako ahotsa, bestela izango zen ez egiteko, ez nuen aukerarik. Eta, berkatu, eta hori proiektu berri bat lantzen ari duzu orain? Bai, diska berria, atera nahi dugu, eta pues hori gaude abesteak prestatzen eta grabatu nahi dugu abuztuan. Eta hor, pues, saber, zer iruditzen zaio jendeari. Nondik ateratzen duzu ideiak kanta berriak sortzeko? Pues, mundua dago, batzutan azten ez batekin eta jo, eta honetaz ez dute hitz egingo, eta honetaz ez dute hitz egingo, eta zergatik. Alde batean, pues, ikusi dudalako mundua, eta hortik dago inspirazio handia, eta gero pues ere ez dakit badago parte bat pues, sentimendutik ateratzen dela, ez? Eta guztan ere sentimendua. Eta era adibidez, pues, trap bat egiten ari naiz, eta pues, hori ikusten dudan jende guztia trapekin, eta gazte asko traparen atzean, eta hori, ez? Eta pensatzen du dela oraingo rapa trapa dela, ez? Eta bueno, pues handu, pues saiatuko gara ber zer egin dugun, eta bueno, pues hori trap bat prestatzen ari gara, eta ber zer moduz gelditzen den, niretzako dena da berria. Eta diskan kolaboraziorik izango aldituzu? Pues bestean izan genituen, ez? Baina honetan bat bai izan nahi dut, baina gero ez dakite liatu nahi dudala. Ezke hori gero, bueno, egongo dira, baina igual ez pues beste raperokin, baizik eta pues gustatuko itzaiak ez hartu igual gitarrak edo noren gitarra edo noren tamborrak edo hori. Baina rapeatzailearekin batekin bai usardia dut nahi dudala eta gozor gabe prestatzen. Noiz izango dugu aukera diska hori entzuteko? Pues nik uste dut abendurako, hori. Gustatuko itzaiak bestearen bezala aurkeztu Durangon, ez? Eta pensatzen dut, edukede igual aurrerago, ez dakit. Baina bai, pensatzen dut abendurako edo. Eta prestaketak non edo diska non sortuko da, landuko da? Non? Bai. Bai, bueno, ni lan egiten dut School Expulsion produktora batekin, eta hor bizi dira Barnan. Orduan ni joango naiz Barcelonako herri batera grabatzera, horregatik. Baina ni ezagutzen dute hemendik, ni ezagutu nuen Santi dela produktore bat, eta ni ezagutu nuen Zubietan. Osea, ez nahi joaten Barnara ez dakit zergatik, baizik eta berak hor bizi delako eta hor du bere estudio eta hori. Eta ere gustatzen zait esperientzia. Hemen utzi familia eta joan hor, eta 3 egun hor egon asako eta gero bueltatu, hori gustatzen zait. Eta bideoklipen ideiak? Pues bai. Nondik datoz ideia horiek? Pues hombre, batzutan abestitik, beste batzutan ere bizitzatik. Orainago batekin, tuerkin bat egin nahi dut, ja daukagu hor prestaturik, eta hor nago pentsatzen, badakit bakarrik zabat, normalean raparen abestietan, bildetan, jendea agertzen da aserreturik, ez? Eta gu nahi dugu agertu irrifartsuak, eta gara ere kaleko jendea, baina oso zorientsuak, eta hori daukate argia, eta hori ipurdia mugitzen, eta jende desberdina, hori eta izango da horrengoan bai. Eta gainera ere lekuak garrantzia dute, adibidez pasaden urtean hitz egin zenuen Alarren grabatutako bideoklip horri buruz, ere naturarekin, oso pertsona naturala zarelako zu. Hombre, ni pensatzen, eske ni naiz aurregina bat, badakita hitzak bere magia dutela,
eta ni kontzertu bat egiten dudanean, sumatu dut, lehenengo aldia, ni igo nintzen eszenatoki batera, eta sumatu nuen trance batean sartu nintzela. Eta gertatzen da egun bakoitzean, Eta ni badakit hori hitzak, gu gara primateak, baina hitz egiten duguna, eta hitzak dute kriston magia. Eta orduan, eta sentitzen, ni ere daukat oso presente nire hila, eta hitz egiten duten erekin, ametsaren bidez, eta badakit magia hor dagoela, eta pasatzen dut gainera, oraingo humanitatearen momentuan magia berpiztu behar dugula. Eta nor dute, herri indigenak, eta zer gara, Mendebaldeko azken herri indigena. Eta pesatzen dut, Mendebaldera ekarri behar dugula magia, eta ni sumatzen dut, ez? Eta baina asko, eta ordu, adibidez Aralarrean, pesatzen dut hor dagoela igual gure espiritualitatearen, bai. Etaren amaiera, eta orduan hasiera egon behar da hor, Eta orduan, pesatzen dut gu garela sorginak, eta kriston indarra du, eta da gure indarra handiena. Askotan ikusten da adibidez, hori autodefensako kutxilloak emakumentzako, Eta pesatzen dut, autodefensa potentena da espiritualitasuna, Badago indar bat, zure lekua espirituala bazaude, zure indarra da, hostia bat baino indartsua. Eta zu oso sorgina bat bezala, oso ziur bazaude zure lekuan espirituala, etortzen bada norbait, energia txarrarekin zuzara kapaza aldatzeko bere energia. Eta hor dago liburuetan, jakinduri emozionala eta hori, eta pesatzen dut, askotan galtzen dugun indarra hori, pesatzen dugu izan behar garela gizonak bezala, bilatu bere indarra dela gorputza eta beti pesatzen dut hor galduko dugula, Eta animatzen dut euskal emakumeei espiritualitatea pixka bat pentsatu, bakarrik hori pentsatu. Eta ari egon ametsetan hitz egiten dute hilak, eta oroitu gure hilak bera direla gure ataria beste munduan dauden unibertsuan beste mundua irekitzen dutela. Eta amaitzeko, nola definituko zenuke zure burua? Nire burua? Bai. Bueno, oso pertsona espirituala, sorgina, bai. Pues ni nahi Sagitario. Badakizu horoskopoa zuze zara. Ni Tauro. Tauro, zu? Libra. Libra. Bueno, pues nahi zua, zuzara lurra, zuzara Haizea. izan zu, ura. Bai, behitu, daukagu hemen 4 elementuak. Begira. Ura, konduktorea dela, Haizea. Libra, haizea direla elektrikoa. Zuzara oinarria ematen duena, eta ni hemen beroa ekatzera etorri naizela, Oreka. Eta hori, pues ni naiz potra bat. Baina oinarri ematen dudan bezala, gaurko amaituko dut. Oso ondo. Bai. Gustora egon gara zurekin. Nik ere beti Xaloarekin eskerrik asko, ni beti gonbidatzen nauzu eta eskertzen dut. Ongi pasa, Eta zuek ere, eta zure bizitzan, eremu guztietan. Bai, eskerrik asko. Bai, gero arte. Bueno.